Trigonometria ikusten ari garela, funtzio familia berri bat landuko dugu. Funtzio trigonometrikoak. Zeintzuk izango dira funtzio trigonometrikoak? Sin funtzioa, kosin funtzioa eta tangente funtzioa. Horretarako birpasatuko dugu orain arte egindakoa eta zabalduko dugu edozein angelurako. Nola kalkulatuko ditugu edozein angeluren arrazoi trigonometrikoak? Zirkunferentzia goniometrikoa eta bat 0 puntutik pasatzen den zuzen vertikala erabiliko ditugu. Horretarako, zirkunferentzia goniometrikoa eta zuzen vertikala marraztuta daukagula, planoan irudikatuko dugu daukagun angelua. Angelu positibo baldin bada, norabide honekin biratuko da. Angelu negatibo baldin bada, norabide honekin biratuko da. Orduan, mugitu den aldea segun non geratzen den, lehenengo kuadrantean, bigarren kuadrantean, hirugarren kuadrantean edo laugarren kuadrantean, mugitu den aldeak zirkunferentziarekiko eta zuzen vertikal honekiko dituen ebaki puntuek adieraziko didate alde batetik kosino eta sinoaren balioa eta beste aldetik tangenteren balioa. GeoGebra programan adibidea jarriko ditugu eta horrela hobeto ulertuko dugu azaltzen ari gara. Edozein angelu hartzen dugula, angelu positibo baldin bada, mugiten den aldea, segun zen kuadrantetan geratzen den, suertatuko da zirkunferentzia goniometrikoarekiko ebaki puntu bat, puntu honek angeluaren kosino eta sino emango digu, eta lusatuta vertikal honekiko beste puntu bat, eta bigarren koordenatua, puntu honen bigarren koordenatuak tangente emango digu. Angelua pasatzen bada 360 gradutatik, orduan ere irizpide berberak erabiliko ditugu. Angelu negatiboetarako antzera definituko ditugu arrazoi trigonometrikoak. Angelu negatiboa baldin bada, ebaki puntu bat sortzen du mugitu den aldeak. Ebaki puntu horren lehenengo koordenatuak angelu negatibo horren kosino izango da, eta bigarren koordenatua angelu negatibo horren sino izango da. Hauxe da angelua. Eta tangentea, kasu honetan lusatu beharko genuke, eta ebaki puntu honen bigarren koordenatuak tangentea emango digu. Mugitu den aldea bigarren kuadrantean baldin badago, kosino negatibo, sino positibo eta tangente ere negatibo izango da. Hirugarren kuadrantean badago, kosino negatiboa, sino ere negatibo eta tangente aldiz positibo izango da. Eta laugarren kuadrantean baldin badaukagu mugitu den aldea, angelu horren kosinoa positibo izango da, sino negatibo izango da, eta tangente ere negatibo izango da. Jarraian aztertuko dugu angelua aldatzerakoan nola aldatzen den bere sinoaren balioa. Eta aldakuntza hori sistema kartesiarrean adieraziko dugu. X ardatzean angeluaren balioa adieraziko dugu, radianetan, eta Y ardatzean angeluaren sinoak zenbat balio duen adieraziko dugu. 0 graduko angelotik hasita, ikus dezagun nola aldatzen den sinoren balioa. Hasieran hazten da, gero eta polikiago, bat balioa izan arte, bat balioa pi biren denean, hau da 90 graduekin lortzen da. Gero sinoren balioa jaisten doa, eta 0 bihurtzen da angeloa pi denean, hau da 90 graduko angeloaren sinoa 0 da. Hirugarren kuadrantean dagoenean, balio negatibo hartzen du, minus bat balioa izan arte, eta berroa minus batetik, 0ra igotzen da berriz. Jarraitzen badugu angelo handiago batekin, berriz sinoren balioa batera hurbiltzen da, 0ra jaisten da, balio negatiboak hartzen ditu minus bat izan arte, eta berriz 0 bihurtzen da. Jarraitzen dugu, eta
angeloaren sinua berriz goruntz, bat balioa izan arte, eta horrela berriz jarraituko du jaisten. Balio negatiboetarako, angelo negatiboetarako nolakoa da sinuaren balioa, ikusten dugu, angelo negatiboa ditugunean, hau gertatzen dela. Sinua negatiboa da laugarren kuadrante dagoen bitartean, hirugarren kuadrantera pasatuta jarraitzen du negatibo izaten, baina ja 0-runtz hurbiltzen da, minus pi denean 0 bihurtzen da. Bat balio hartzen du eta jarraitzen du jaisten. Horrela grafika honek adierazten du nola aldatzen den angelu baten sinua, angeloa aldatzerakoan. Gera zaitez irudi honekin. Funtzio honen ezaugarri nagusienak hauek dira. 0-0 puntutik pasatzen da, gorakorra, berakorra, gorakorra, berrakorra izaten da, tarte ezberdinetan, eta gero bere grafikoa ikusten dugun bezala errepikatzen da. Hau da, funtzio periodikoa da. Bere periodoa da bipi. Bipi aldiro errepikatuko da. Bere balio masimoa bat izango da, eta hori gertatuko da pi zati bi denean, 5 pi zati bi denean, 9 pi zati bi denean, eta 2 pi aldiro. Eta bere balio minimoa minus bat izango da. Eta hori gertatzen da 3 pi zati bi denean, 6 pi zati bi denean, eta 2 pi aldiro. Balio negatiboetarako ere atzerantz. 2 pi egiten badugu, balio masimo eta atzenaz 2 pi eginda balio minimoak lortuko ditugu.